Kaixo, ongi etorriak Atxuriko eskolara, Bilbon kokatua dagoena. Hemen 450 ikasle inguru dagoz eta horietatik 375ek egunero jatzen dabe bertako jantokian. Janaria enpresa batek ekartzen dau egunero eta sortzen dan soberakina familien artean hasi gara ontziratzen eta banatzen. Etorri barrura ikustea. 2022garren urtean hasi ginen kontatzen zenbat soberakin sortzen zan eskolan jantokian. Horren ingurukoan hasi ginen pentsatzen kudeaketa egoki bat egiten soberakin horreri. Orduan, agente desberdinekin lanean hasi ginen. Hezkuntza sailarekin, udaletxearekin, osasun publikoko teknikariekin, eskolarekin, jantokiko langileak eta enpresarekin. Horren arabera ikusi gendun soberakina kudeatu behar zela. Helburua berez soberakina murriztea da, zenbat eta gutxien sortzea. Urte honetan hasita, 2024garren urtean irailan hasita, familian artean 1100 ontzi inguru banatu ditugu. Horien artean danetarik egoten da. Arrainak, okela, barazkiak, pureak, danetarik apur bat. Umeen betebeharrak betetzen dituzten menuak dira. Ikus duzuenez, hau da Atxuriko eskolako proiektua. Zer nolako garrantzia daukan gure eskolako komunitatean. Familienganantzako, hezkuntza aldetik, ekonomikoki eta sozialki be bai. Uste dugu proiektu pilotu hau garrantzitsua izango zala soberakina dagoen eskoletan errepikatzea eta kudeaketa egoki bat egitea. Anima zaitezte!